Gaur biltzen gara hemen eskualdeko lau alkateak, Ainhoa Zabalo, Lezoko alkatesa, Aiora Perez de San Román Oiartzunkoa, eta Amaia Agirrebegia Pasaiakoa, eta nik Julen Elurtza Errenteriakoa, helburu konkretu batekin, eta da uztailaren 12an manifestazio baterako deia egina dagoela, herria plataformak deituta, Bilbon bostaldetan egingo dena, giza eskubideak, irtenbidea eta bakea lelopean. Eta zentzorretan, enpresa horreko hau egiten dugu, deia egiteko herritar orori, gu geuz bertan izango garen bezala, herritar orori deia egiten diogu eta gonbitea luztatzen diogu manifestazio horretan partartzeko. Arrazoiak, zergatik ikusten dugun garrantzitsua manifestazio horretan partartzea, ikusten duguna da garai berri bat bizitzen ari garela, eta garai berri honetan ezinbestekoa dela pausoak ematea. Zentzu horretan, presoen afera garrantzitsua da, oraindikan konpondu gabeko afera bat, eta bereziki larria den afera bat. Eta ikusten duguna da pausoak eman beharrezkoa direla presoen afera hori aurre egiteko. Gutxienez herri honetan eszenario kompleto bat ezagutu nahi badugu, ezinbestekoa den. Con la salida de su Echeverría, en estos momentos son 13 los presos que están en prisión. Y, lo que tiene es euskeraz, jarri dakar, gazteraz ez dakit nola izango den, azte obsesibo-kompulsiboa. Trastorno obsesibo-kompulsibo. Aintzonen kasu. Eta preso hau, esan bezala, herri honetakoa da, errenteriakoa da. Bestetik, 197 doktrina aplikatu zaienak, doktrina Parot izenez ezagutua dena, honakoak dira, Jokin Urain, errenteriakoa, 27 urte daramazki espetxean, gaur egun Errege Ametxako espetxean dago. Berezko kaleratze data zen 2009ko abuztuaren 29an, eta doktrina aplikatuta 2016an kaleratzeko data jartzen zaio, beraz 7 urte beran dago. Jonander Urkizu, Pasaiakoa, 26 urte daramazki espetxean, gaur egun Terueleko espetxean dago, berezko kaleratze data 2007ko uztailaren 22 zen eta doktrina aplikatuta 2016ko jarria dago. Kasu honetan handikan alarmanteago da, 9 urte beran dago. Eta Gabriel Zabala Pasaiakoa ere, 9 urte espetxean, gaur egun Bilabonako espetxean dago, Asturiasen, berezko kaleratze data 2013ko irailaren 27an, eta doktrina aplikatuta 2022an, 10 urte miranduago kaleratzekoa. Horrela bukatzen, gainera daukago 3 eman beteta dituzten presoak, horien artean Juan Solasa, Txiki Erdi, Josu Ziganda, Juan Carlos Estevez Melli eta Marina Bernal. Errenteriaren kasuan, eta Pasaiako kasuan, Imanol Iparragirre, Gorka Zulaika eta Balbinos